Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon, Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Ez alduzue nahiko indarrik aurtxoak? Amak ez dizkizue babarrunak ematen, ea, ozenago arratsaldeon! Arratsaldeon! Orain badirudi ondo janda etorri zeratela gaur don kikilikon honetara. Eta zue biok zer? Hemetxe geudek? Baina zeren zai zaundete? Ez zeren zai asteko zai? Asteko zai, Mirri eta Txiribiton. Don kikilikon hasten denean, zer egin behar da lehenik? Txiste bat kontatu! Ze txiste eta ze porru. Lehen da bizi egin behar dena da, agurtu, aurtxoak agurtu! Aurtxoak agurtu emeri ez gehu, Tira ba! Agur, mon amur, agor, mon amor, agor, mon amor! Baina, Mirri! Txiribit! Izki, mutiko haue burutik egine daude? Baina ikusi alduzu aurtxoak etorri eta badikoaz berehala? Nik ezin ditzazket inondik ere ulertu. Lasai, etorriko dira eta etorriko dira. Beti uste nauten betiko ledokeri. Mirri eta... Mirri eta Txiri... Zuek erotuta zaudete seko! Ontxo, obesteok? Erotuta eta bustita gotea baino? Txorakeririk ez esan, Mirri, baina jakin aldaiteke zera arraio egiten ari zeraten orain? Oso gauza serioa. Bai. Fantasmak usatzen ari gaituk. Fantasmak usatzen? Fantasmak usatzen. Baina Mirri eta Txiribiton leku honetan ez dago eta fantasmarik. Jakina, guk usatu ditugulako? Mirri eta Txiribiton erotuta zaudete eta xantagedara eramango zaituen asto zuri baten gainean. Ontxo, txai horrela jarri? Egia esango diago. Esan. Balakik zertan ari ginen. Zertan ari zineten Mirri eta Txiribiton. Trukuka ari gintuan jolasten. Zer esan duzu, eh? Izan dugun. Ba ginela, trukuka. Trukuka. Eta zer dira bat trukuka hoiek? Zer dira trukuak? Bai. Trukuak zer diren. Geurok asmatutako jolasak. Zeuek asmatutako jolasak? Bai. Ez oin eta ez buru dutenak. Geurok asmatutakoak. Horrek zer esan nahi du. Oso politak. Horrek zer esan nahi du, nik ezin ditzakedala trukurik asmatu? Ez, por cierto. Zeur ez ez. Nik badakit bada truku polit bat egiten. Trukuak badakizkiela egiten. Soak sinisten aldiozu eurtsoak. Ez ez. Bai, neski. Baina... Ez ez. Eta Mirri eta Txiribiton, segidan, erakutsiko dizuet neure trukua. Ara, Pam! Egin berriz? Pam! Kontxo, bazekik trukuak egiten? Atsegin zaizuen. Nunik hasi duk trukuak egiten. Nik asmatu da truku hori. Eta nahi baduzue, atsegin bazaizue eta nerekin jolastu nahi baduzue, duelo bat ere egin dezakegu. Duelo bat,
truku-trukuka, erdi. Egingo aldugu. Baina, entzun mirri, nik pan egingo dut. Eta ik, ojo, ik taiun egin behar. Itxoinea badakidan, Ea, pan! Taiun! Hori da, az gaitezen. Bost pauso egingo ditugu. Txiribitonek egin beharko du lekukoarena, ez da? Txiribiton lekuko, ea, bost pauso. Txiribiton lekuko, Kontuz, Bost pauso. Bai, bost pauso, kontuz, Presto? Presto. Bat, bi, iru, lau, eta bost. Pan! Taiun! Dios cerrado que une la usted zuen. Adarra jodiagu! Tira, txiribiton, ez adia, zarretu. Entzun. Ikere nahi alduk truku bat egin, baina oraingoanik bakarrik egingo duk, eta ea ziruditen zeken eridia. Mirriren ipurdira egingo duk pon truku berri hau. Mirriren ipurdia Diana Potolo talodi bat baita, Ea, jar zaitezten Mirri eta Txiribiton, eta egin truku berria. Pan, Mirriren ipurdira. Ea, kontuz, Kaixo, Jon. Hau dugu Jon Eskudero salsa taldeko lehenengo parteidea. Kaixo. Kaixo. Nongo azera, Jon? Goizutekoa. Nongoa? Goizuetakoa. Goizuetakoa. Munduko herririk onenetako bat. Bai. Sanuenetako bat. Bai. Eta pilotaririk onenak eman dituen herri bat agian. Bai. Bai? Oso onak. Ze pelotari dira onak Goizuetakoak? Jose Julian. Jose eta Julian. Famatua Jose eta Julian. Nork ez ditu ezagutzen Jose eta Julian? Jose Julian. Jose Julian, bakarra da. Bai. Famatua oraindik, Bai. Bikoitza. Eta zu ere pilotari izateko asmotan? Bai. Ze gustatzen zaizu? Ze pelota tankera edo mota gustatzen zaizu gehien? Eskuz. Eskuz? Bai. Eskuz jolastea? Palanta baino gehiago? Bai. Ea nolako? Ez dakit ba, Esku nahiko garbiak ditu gainera. Aizu, Jon, baina neri txoritxike batek zera esan dit. Oso pelota zale eta pelotari eta bla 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 bla. Baina zure kirolaririk favoritoena ez dela pelotari bat nor da? López Ufarte. López Ufarte da. Zergatik? Ona data. Futbolen. Baina bakero izanik Goizuetarra nola López Ufarte favorito? Real novena data. Beno, realeko onena da. Baina gaur ez aiera zu gaur pelotan jolastera etorri baizik eta zertara? Don ezea. Don kikilikonen parte hartzera Bai. eta bertan, zer? Jolastera. Txiste bat kontatzera. Eta txistea kontatzera. Txiste bat kontatzera. Kontatu txistea. Mikroa zuretzat bakarri baita. Nahi duzene? Egun baten Jaimito galtzen dio bere amari. Ama, ni nola jaio nintzen? Zu nola jaio zinen? Hartu nituen larrosa batzu eta alfombran azpin jarri nituen. Ta hurrengo goizean jaiki nintzenean, joan nintzen behitzera eta antxe zeunden. Orduan Jaimitok hartu txizun larrosa batzu eta alfombran azpin jarri zituen. Ta labe zomorro bat, eta hurrengo goizean jaiki zenean, jontzen behitzera eta labe zomorro bat kursi zuen. Ta santzion labe zomorrore, ez zaitu zapaltzen zure aita naizelaka. Oso ondo, Jon, ea salsa eta pika taldekoek zenbat pusterri ematen dizkioten. 13 pusta
Amairu Puxtarri, txiribiton, Amairu Puxtarri, Jon Eskuderorentzat, salsa taldean. Hor dira, Amairu Puxtarriak, eta ongi etorri, Edurne. Edurne Olaso da zure izena, ezta? Bai. Nongo azera Edurne? Sarakoa. Sarakoa, bai. Ez dago izuetarrak aizki ustearrean, baina Sara oso herri polita da. Bai. Munduko politenetako agian? Ez dakit. Ez dakizu. Beno, Sara polita izatzen gainera, sorgin herri bat ez alda. Ez dakit. Ez aldago sorginik. Ez. Seguru? Segur. Ba, orduan ez nahi Sarara joango. Ni joatekotan sorginek ikustera joan nahi nuenta. Baina egongo da beste zerbait Saran sorginak ez direnik eta ikusgarria denik, ez? Esate baterako, zer? Leizeak. Ikusten sorginak eta nola, Aizezu, Edurne, zer zaizu zuri oso gogoko kirolen artean? Itxasbela. Itxasbela, egin aldezu inoiz, ibili altzera itxasbelan. Aldi bat. Behin, eta zoragarria da, ez? Bai. Datorren udan berriz ere joateko asmotan? Bihar. Bihar joan berduzu! Oh, zoragarri! Eta zaldizu beldurrik ematen? Ez. Ez. Neska kementsua zera beraz, Bai. Zertara etorri zera gaur? Zuk ahotsaren arloan edo zerbait egin behar diguzu eta zer izango da zure ekintza? Bertso bat kantatzea. Bertso zoragarri bat kontatuko diguzu. Kontatu ez, kantatu. Nahi duzunean, mikroa zure. Bertso bana kantatzeko badegu lekua, mikrora heldu nahirik luzatuz lepoa. Bertsolaritza dugu gure gogokua, zan nahi dut lopategi den bezalakoa. Oso ondo, Edurne, ikustetago, salsa eta pika taldea zenbat Puxtarri ematen dizkioten. Amaika Puxtarri! Amaika Puxtarri, txiribiton, zoa zure lekuran iba duzu, Edurne. Amaika Puxtarri, pika taldearentzat. Eta ongi etorri izan bedi, Mirian Makazaga. Goizetako neska polita. Kaixo, Mirian. Hola. Hola? Hola bakarrik? Nola zabiltz? Ongi. Ongi edo hola? Ongi. Ongi, postutzen naiz. Goizuetarra zera zuera Bai. noski. Eta esan didatenez, gero egin berdezuna kontuan edukiz oso dantzari ona Bai. bezera, ezta? Bai. Baina kuriosoa, zuri handi izaterakoan esaidazu zer gustatuko litzizuken izatea. Ofizinista. Ofizi zer? Ofizinista. Zergatik hori? Ama ala delakoa. Eta ama ondo bizi alda. Bai. Ez, bai edo bai. Bai. Eta ama bizi den bezala bizitzea gustatuko litzizuke zuri? Bai. Bai. Beraz, zure ama oso ondo bizi da, Bai. Bai, lan gutxi egiten du. Asko. Eta lan asko egitea atsegin zaizu zuri? Bai. Bai. Ara, zen eska formala. Aizu, telebista ikustea atsegin altzaizu. Bai. Eta telebistan zer ikusten duzuzuk normalean? Don kikilikon, telediarioa, eta hola. Tele zer? Telediarioa, Eta zer dela eta hori? pues, haitzen du, pues, zerbait esaten du, eta herriko kontuk, eta gero, Aizu, goizuetako kontuak esaten dituzte telediarioan? bai, Bai? batzutan. Abisatu behar didazu, urrena telediarioan esaten dituztenean, goizuetako gozan nik ere entxufatuko dut. Bale. Bai? Baina gaur etzera ez telediarioetara etorri ez, gaur lehen erdia aitatu dudan bezala, dantza egin behar Bai. diguzu, ezta? Dantzari bikain bazera? Bai, Oso goko zaizu gainera, ez? bai. Eta nongo dantzak, Nafarroko dantzak izango Bai. dira? Baina ez goizuetakoa baizik eta Nafarrokoa. Nafarrokoak, bai, baina Balkarlosekoak, Luzaidekoak. Ea musika presto dugun, jartzaite hor bertan, eta nahi duzunean, hasi Balkarlos dantzarekin, Luzaideko jauziak. Ea zenbat Puxtarri ematen dizkiogun.
salsa taldearentzat txiribiton. Hor dira pusterriak, joan den astean baino askoz ere arinago, orain bai koipetu... Kaixo? Kaixo, Nondi datorkigu mutiko hau? Donibanetik. Donibanetik, ze Donibane? Donibane Gipuzkoakoa, Lafurdikoa, Baxenabarrekoa... Lapurdikoa, Lafurdiko Donibanetik, Donibane loitzundik beraz. bai, Eta nola da zure izena? zigor, Zigor Garro. Ah, ze memoria dudan, Eta Zigor Garron zemuzko mutikoa da. ona, Eritxori txike batek esan dit, nahiko bihurria izela. Bai? Eta telebista ikustea oso gogoko zaiola, esan didaten eri. bai, Bai? Zergatik gustatzen zaizu telebista ikustea? zagit, Ez dakizu zergatik? Politxa da, magia du telebistak? Ez? ez, Ze pena, magia erik ez dut gustatzen zaizu ikustea, bai, Baina pilotari bikain bat ere bazara, Zigor. Nola jolasten duzu, lehen Jonek zion bezala esku hutsarekin edota palakin edota xarearekin? Palakin. Nolako palak erabiltzen dituzu? normalak, Normalak, egurrezkoak? Onak dira, egurrezko palak, Bai, nork egiten dizkizu palak? inorek, Dendan. Inorrek ez, bakarrik egiten aldira? ez, Ez? Zegi, Euriek ez fabrikan. di- fabrikan. Zigor zertara etorri da gaur hona? mimo egitea, Mimoa egitera, eta zer nolako mimoa egin behar diguzu? Pilotariarena? Zerena orduan? Formula 1koa, Barka? Formula 1koa, Formula 1. Kotxe zera burrundari horiek? bai, Hasi zaitezke nahi duzunean. Bai. Zer izera, galtzerdiak jazten? Trajea, jantzia. Istripua izan da hori? Oso ederki, Zigor. Ea zenbat puztarri ematen dizkigun. Amabi pustarri! Amabi pustarri txibiton pika taldearentzat. Hor ditugu pustarriak eta hemen dugu Oiana Eskudero. Arratsaldeon, Oiana. Arratsaldeon, Jonen anaia zarazu, noski. bai, Baduzue antza pixka bat, esaten aldizue hori. batzuk, Batzuk? Baina aurpegian antza edo beste gauzaten ere baduzue antzarik. Ez? Bestetan ez? ez, Zein da bi anaietan edo bi anai arrebatan onena, zeu ala Jon? Zintzuena zein da? ez dakit, Ez dakizu. Lortz ematen dizumen esatea ala? ez, Zuk neska honaren itxura duzu, Aizu, Oiana, zer duzuzuk benetan gogoko ikastolatik eta hemendik aparte egitea? telebista ikustea, Telebista ikustea. Eta udan zer gustatzen zaizu egitea? errekara jotera, Errekara joatea, noski, goizuetan badu erreka polita. Bai. Urumea ibaia. Bai. Eta urumeatik kanpo ere bainatzen altzera inon. bai, Non? beste errekatan, Beste errekatan eta ondartzen? bai, Ze ondartzatara joaten zera? kontxara, Kontxara, Donostiako kontxara. bai, Bai. Eta neguan zer gustatzen zaizu orduan? ikastolara jotera, Ikastolara joatea, mirri eta txiribitoni bezalaxe. Bazenekien oso gogoko dutela? ez, Ez dute bat ere gogoko ikastola joatea. Eta zuk ondo pasatzen duzu ikastolan? bai, Zer egiten duzu ikastolan? asko ikasi, Bai. Eta zuk asko dakizu beraz? Bakarrik, ezta? Gaur zer egin behar diguzu? Zuk gaur musikarekin zer ikusi duen zerbait egin behar diguzu, ez? bai, Eta zer da hori? abesti bat, Abesti bat, ez? Ze izen du abesti horrek? ez dakit, Ez dakizu? Bueno, kantatu eta gero jakingo dugu izenburua. Konforme? bai, Nahi duzunean, Oiana?
Asta ikusi nuen betaurre. Tonaren ondan. Ja, tono hartu, tono. Nube, ja. Asta ikusi nuen betaurrekoekin, buruan txapelata gabardinarekin. Ile luzea eta bigotearekin, hizketan egon nintzen atzo berarekin. Astoak esan zidan triste zegoela, oso zatarra zela bere ikastola. Bera gure gelara etorri nahi zuela, gure artean ondo konponduko zela. Oso, Jana, beste batetan jarraituko dugu kantatzen, ea, zenbat pustarri ematen dizkizuten. Bederatzi pustarri eta txiribiton, salsa taldearentzat bederatzi pustarri. Hor dira pustarriak eta hor da gure txiribiton automatikoa. Itxaso bikuina dugu hemen. Azen eskato polita, itxaso... Ez? Ez zera polita? Honelako hilekin ez noski, baina honela jarrita arazen eskap... ez zaio arsegin nonbait. Zuri ere gogoko zaizu itxasbela? Bai. Zenbatetan ibili zera? Udalekuan 15 egun eta ikastolan. Ikastolan ere itxasbela egiten duzue? Non duzue bai ikastola? Itxasartzean? Ez. Non ba? Ba, soko ondoan. Eta nahiko urba dago itxasbelan ibiltzeko? Bai. Bai, Itotzen aztea. Bai, oi, ze beldurra. Utziko nindute niri ikastola horretara joaten itxasbelan ibiltzera. Bai. Bai. Gero elkarrikin joango gera. Bai, baina handia, zara eta... Nire nahiz osa handia, ara? Zure alturakoa nauzu? Ara? Zu baino txikixiagoa ere. Ez? Ez. Trampa egiten arian naiz. Bai. Itxaso, gaur zuri, ez dakit zergatik ibiltzen zera nola sigileekin, zuri hilea apaintzea oso gogoko baizaizu, ez? Ez. Ez? Neri lehen txori txiki batek esan dit, itxasok hilea apaintak eta hile mozketak eta oso gogoko dituela. Gezurra esan aldi txoritxo horrek? Bai. Zer zaizu ba gogoko? Bani hilea mustia. Zeuk hilea mustea? Beste bateri. Beste horregatik nion, ez zeuri? Bestela hilerik gabe geldituko zinake? Bai. Beste hilea mustea, bai. Beno, gaur zer egin behar diguzu? Gaur musikarloan zerbait egin behar diguzu eta gure izeak musika gutxi egiten dute. Zer egin behar duzu? Abesti bat? Abesti bat, eta ze izen du? Logaiten lanari. Zuk badakizu izen burua. Beno, ea gure musikariak prestu dauden, ea, tono eman. Nahi duzunean? Logaiten lanari denok elkarrekin, euskara bizi dadin badugu zer egin. Gure hizkuntza nahi zuten hil, hortan dudarik ez da, eskolan debekatzen zuten, euskaraz mintzatzera. Logeten lanari denok elkarrekin, euskara bizi dadin badugu zer egin. Oso ederki, itxaso. Ea zenbat pustarri ematen dizkioten itxasori? Berriro ere, bederatzi pustarri. Bederatzi pustarri itxasori, eskerrik asko. Eta txiribiton, pikarentzat beste bederatzi pustarri. Eta segidan gara, gure debuluzon honen bigarren zatian. Laizter arte. Izarrak direnean, ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Uda berri denean,
Tristurarik ez eta lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Eguzkia denean olaturik ez eta itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Aize goxo denean berondirik ez eta mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Lagunak garenean asararik ez eta denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Ez dakizuen nola dijoan gaurkoan lehiaketa. Saltsak ditu 35 pustarri dagoneko, baina pikak ez ditu askoz ere gutxiago. 32 baititu, beraz, 3 pustarriren aldea dago talde bat eta bestearen artean. Goazen bada lehenengo frogarekin, gure debuluzton honetako bigarren zatiaren lehenengo frogariakin. Froga hau benetan bitxia izango da. Pailazo laguntzaileak, Mirrik saltsarentzat eta Txiribitonek pikarentzat noski, zorrotxo batetik izki bana aterako du. Izki horrekin, hasten diren 3 hitz asmatu beharko ditu partaide bakoitzak. Baina ez nola alako hitzak. Hitz bat, kirol bat beharko du izan, besteak herri baten izena, eta azkenik 3. abere baten izena. Guzti horiek, pailazoak bere zorrotxotik ateratzen duen izkiarekin hasi behar luke. Ulertu saltsa eta pika? Bai. Bai! Segur? Bai. Nahi dezutenean bada, Mirri, atera zure lehenengo letra. Lehenengoa! I! Igelik eta, irun, igela, Pigerrena! B! beisbol, bilbo, basurtea, Ze azkarra diran. Ibarrena! D! Dutbola. Ez da balino. Denota. Don Ibaner, dordoka, Dordoka. Vamos. Gehiago. Berriz. Ez da balino. Oide berriz ere. M! Mando Carrera, Madrid, Mandoa, I berriz. igelik eta, I berriz. igela, E! eskubaloia, eskurra, elefantea, Nahikoa, oso ondo txalo bat eskatu beharko diogu saltsari. Hamalau izan baitira asmatu dituzten hitzak, guztiak onak. 14 pustarri berri beraz, saltsa taldearentzat. Hemen ditugu pustarriak, eta goazen oraingoan pika taldearekin. Pikak ere noski aukera bera izango du, Txiribitonek aterako ditu izkiak eta jokoa badakizute. Beraz, nahi duzutenean, Txiribiton, aurrera. T! T? Zer? Beste bat! Beste bat! E! elefantea, Ai! Ai! eskubaloia, Beste bat!
Saskibaloia. Zara. Sagua. Sagua. Beste bat! Iriketa. Irun. Igela. Azkenekoa! P! San? San? Esan? P, papo! A! Tira, pasa dira, bost izkiak sentitzen dut, eta gainera, kuriosoa, pikatarrak pilota oso gogoko du. Beraz, lastima, baina 8 erantzun bakarrik eman ditu oraingoan pikak, beraz, eman dizizkigun, txalo. Zergatik ez? Eta 8 pika taldearentzat. Hemen 8 pustarriak, ondo da. Urrengo froga entzunmena nolabait jokuan jartzen duen froga bat izango da. 10 hots desberdin entzungo ditu talde bakoitzak. Hotsak hainbat gauzanak izango dira. Adi egon bera salsa eta pika, berehala esan beharko baituzue, entzuten duzuen hots hori zerk, nork edo nolan egiten den. Beraz, adi salsa, astera dijoa eta bigarren froga. Kotxea. Zabarrunak dira, oiek, postu nahi dianean. Ertsasoa. Zerria. Astosoa. Txirri. Trena. Itxasontzia zalakoan? Polizin sirena. Gerratia! Ekaitza. Zezena. Korneta. Bai, korneta! Pozgarria da eta txalotu beharra dago salsa. Amarrak irabazi amarrak asmatu bai ikuste. 10 pustarri beraz salsa taldearentzat. Hemen ditugu pustarriak eta pika dagoneko prest egon beharko. Badakizue nolakoa den froga, orain noski beste 10 hots desberdin entzungo dituzue. Ea salsarekin parekatzen zareten. Aurrera! Kanpainak. Trumoia. Txorilla. Baina nolako txoria? Abeste. Baina nolako txoria, txantzangorria da horre txindorra. Tiroa. Txaurra. Oilarra. Eutila. Txegitun txiseiten. Kilkira. Zazia. Txistua. Txistua. Filarmonika. Bai. 10 izan dira pika taldeak ere asmatu dituenak, beraz txalo handi bat eta 10 pustarri pikarentzat. Benetan ondo egon dira oraingoan bai bata eta bai bestea. Baina aurrera jarraitu aurretik, haurtxoak, zuek telebistaz bestalde zaudetenak ere, gurekin jolasteko eta parte hartzeko aukera badukazue. Astero jartzen dizuegun galdera doakizue oraingo honetan. Galderak entzun ondo danak adi egon, honela dio aste hontako galderak. K
izkiarekin, K izkiarekin hasten diren, herri baten, abere baten eta kirol baten izenak behar ditugu. K izenarekin, hitzarekin hasten diren, herri, abere eta kirol baten izenak nahi ditugu aste honetan. Zuen erantzunak, noski, don kikilikon 625 posta kutsatila Donostiara bidali beharko dituzue. 625 posta kutsatila don kikilikon Donostia. Zuen postal hoien zai gaude aurtxoak. Eta guazen orain, panden astean jaso ditugun postal eta kartatxoen artean, irabazleak nortzuk izan diren jakitera. Ea Mirri eta Txiribiton. Kontxo! Ea! Andoitz Rodríguez! Bilabona! Beste bat. Kontxo, izen raruak dauzkaten hauek, erreka izena du honek ere. Ibai Laskurain! Tolosakoa! Biak ondo zeudek, Txiribiton. Eta hau? Idoia Vitoria, baina Bilbon bizi da. Oso ondo, hiruak! Beraz bada, Andoiz Rodríguez Bilabonako aurtxoak, Ibai Laskurain Tolosakoak eta Idoia Vitoria Bilboko neskatoak jasoko dituzte, era bat asturik negoen, haien etxetan Txirri, Mirri eta Txiribitonen argazki hau bezalako bana. Zorionak bada irabazlei eta zuek guztiok badakizute nora idatzi behar duzuen eta zeri eman behar diozuen erantzuna. Eta guazen gaur, arratsalde honetako, azkenengo frogarekin. Azkenengo froga benetan esan beharra dizuet. Hain da arriskutsua, hain da zaila gure saioaren zuzendaritzak zera eskatu digu. Hobez dela aurrak bainuko jantziz prestaturik egotea eta ez ere flotadorea edo flota edonelako zerbait eramatea. Zergatik oso berehala ikusiko dituzue. Bata besteari saltsakoei, pikakoei, globoak bota beharko dizkiote, baina globo horiek ez dira ez utzik egongo. Globo horiek barnean lepo-leporaino urez beterik egongo dira. Bata besteari bota beharko dizkiote eta horregatik esaten izkizuen arriskuak eta busti alditerako problemak. Horretxegatik, saltsa eta pika, honezkero hor ditugu bainuko jantzirik eta flotadorea gerrian. Bata besteari globoa pasa beharko diozue. Globo gehienak pasatzen dituenak eta lurrera gutxiena jauzten dituena izango da garaile. Mirri eta Txiribiton laguntzaile dituzutelarik, aurrera! Bai pasa? Beste bat! Hari eta hoxe! Ahorteko zaizio globoak! Hautus! Itxo ingo baituzu, Ahí va. Horretarako genuen minutua eta zer esango dizuet bataz beste pasa dituztenak eta bataz beste erori direnak kontuan edukiz, empate bat eman beharko diegu. Beraz, 10 puxtarri talde bakoitzarentzat eta danak pakean gera bitez. 10 saltsarentzat. Hor dira. Eta 10 pikarentzat. Eta goazen sariekin. Kasik esan daiteke argi zegoela azken frogarako, baina tira, errepika dezagun. Saltsa izan da noski gaurko honetan garaile 69 puxtarri dituelarik. Pika berriz ez du bat ere gaizki egin, baina puxtarri gutxiago lortu ditu.
60 puxtarri bakarrik lortu baititu. Eta guazten oraingoan sariekin. Eta pika taldeari ere, bakoitzari bere iruditxoa, eta datorren astearte, leguniko zeikusi. Joandakoan, txirri eta mirri eta txiribiton tortolikaz Karibe aldera joan zitzaizkigun. Heldu ziren, baina bapatean ez zituen basare batek harrapatu, zertan ote dira? Nork harrapatu ote ditu? Atxilotu zaituztegu. Gure prisioneroak zarete. Paregabea gara, putre! Arrai txikiak bezala harrapatu ditugu sarrean! Gure kapitainaren pozara baten ditugunean! Jaunak, ez duzu inongo eskubiderik honenatxea harrapatzeko. Zeintzu dira, tipo? Ixo! Zuek prisioneroak zarete. Gu prisionero! Bai, eta aldatu jaskera. Inoz horiek. Baina hemen barnean egonik nola aldatuko ditu. Ixo! Ixo nahi badugu, kontxo! Itxura inoz horrekin, gure erronk kapitainaren aurrean azaltzeko asmorik ez duzu izango da. Itxura inozoa, alako tipozozoa. Putre! Itxusi! Pailazoak ematen dute. Bai jauna, pailazoa naiz ni eta hauek ere pailazoak dira. Zuek! Etxarete pailazoak. Zuek erroke kapitainaren prisioneroak zarete. Ez! Kendu xari hau. Sultan, egon itzazu arropa zoldatzen. Kendu! Mutila, bota xaria! Nik beste hau eramango dut. Nei. Edo! Txirita! Tira! Hemen datoz inoxo hauek. Venga. Ongi, putre. Ongi, sultan. Aizu, jauna, guk, ba... Ixo! Hemen nik agintzen dut. Eta nik agintzen ez dudan bitartean, ez dago ahoa zerretan irekirik. Baina, nazioarteko eskubideen arabera, jauna... Ixo! Eta eusko jaunaritzak ere... Isiltzeko sandiat! Estelan ere ezpata zorrotza probatuko duzue. Ez du gehiago hitz egingo. Isilik egongo naiz, ez dut tutik ere esango. Bai, hitz egingo duk. Baina nik esandakoa. Eta zuen biok ere bai. Aizu jauna, guk ez du ahora iriki, Hobe. Begira! Ixo! Begira sudurra, gorri! Zuen mesederako izango da. Bai! Baldakizuen ni nor naizen. Ez ez? Ez! Ni erroke kapitaina naiz. ezaguna egiten zait, erroke kapitaina, bai. Oso ezaguna egiten zait. Mirri... Badanik kromotan ere ez zaitut ikusi. Jakela ezagutzen? Ez! Ba, ni kromotan ere azaltzen nauk. Gezurra! Zer, ez niegi? Ixo! Hipotolo. Ezagutzen al naukik. Gezurtolo dakoa. Ixo! Ikakan arro. Eu bakarrik aiz ezagutzen ez nauena. Putre! Sultan! Kontatuko altziet ni nor naizen.
Bai. Iako dut izana, erroke izena, lapurretan gustora, ibiltzen naizena. Pirata dut izana, erroke izena, lapurretan gustora, ibiltzen naizena. Sasoko jauneta jabea, nina zu pirata bat barerik gabea. Karibe itxasoko jauneta jabea. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Itxuraz izan arren tipo itxusia, nik menderatuko dut Karibe guztia. Itxuraz izan arren tipo itxusia, nik menderatuko dut Karibe guztia. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Eta? Baldu zuen nire berri. Nola ez pa, jauna, berori da, erroke kapitain ospetsua. Ongi da, orain ni naiz zuen berri jakin nahi dudana. Galdera nik egingo ditut. Beno. Eta zuek azkar eta zehatzeran. Zuek ekarri dezuen horko katxarro zar bat, tontolapika edo, potolika edo... Aizu jauna, ez da tontolapika, Tortolika da, Noski. Eta munduko trabankulirik ederrenetakoa, dotorenetakoa, politenetakoa, jatorrenetakoa, baliotsuenetakoa, zoragarrienetakoa, liluragarrienetakoa, ikaragarrienetakoa. Oso ondo esana. Ez du horrelako antzik, horrelako katxarro zar horrek. Ez dula horrelako antzik. Ez. Zuk ez dakizuelako zuek nolako gauzak egiten dituen. Hori. Zer egiten du ba? Denetarik. Esate baterako, txori xarmantan garrienak bezala egan egiten du. Txo, hori besterik ez? Eta gauza asko zer gehiago? Egan ez aldu egiten. Noski, egan, esan dizu ba? Eta igeri bandaki. Igeri, agina, ziurtzure untzi zatar eta zarau baino hobeki. Txo, hori dek nik jakin nahi diana. Izugarriak egingo dizkiagu. Izugarriak egingo dizkiagu katxarro zarrorek. Paixako gara! Pisako dorrea ikustea! Urrena berriz txinara zezen aktoriatzera! Eta ilargira! Xo! Nik esango dut nondik nora joango gera. Eta kito. Tortolika gainean erregeen gisa, lehenengo erromana ondoren Parisa. Tortolika gainean erregeen gisa, lehenengo erromana ondoren Parisa. Zoragarria denez mugarikan eza, Paristik Moskura eta Moskutik Londresa. Zoragarria denez mugarikan eza, Paristik Moskura eta Moskutik Londresa. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Xanroke bisitatzen saiatuko gara,
abuztuan erdian joanaz debara, txanroke bisitatzen soiotuko gara. Abuztuan erdian joanaz debara, Izugarriak egingo dizkiagu. Laporreta, petxoria. Aberasto egingo gaitu. Orain, zuen katxarro horrek nola martxan jartzen den esango diguzu. Ez horixe, ez dizuegu gure tortolika maite eta kutxuna utziko. Ez dizuegu martxan nola jartzen den esango. Agian ez, baina nire lagun kakanarroak eta potoloak bai. Ez da pentsatu ere, Mirri eta Txiribiton ez ahorik zabaldu, Ez diegu ez zer esiko, zintitzik ere. Honez ez baduk txarrez izango du. Mirri eta Txiribiton, zuek isilik egon, eta kitxo. Ongi da. Putre, ekartzak lehenengo tortura gailua. Sultan, kakanarroa jarretzak lurrean eserita. Txiribiton lebixi, Txiribiton! Kontxo! Tortura izugarriak egingo dizkiago. Bosta jola zaizki, torturak. Ikuste alduk, luma hau. Oso bolita. Ekin, putre. Itzegin gualdu. Ekin. Favorez, ez zindu gehiago, hitz egingo dut. Mirri, ez da hitzik ere meserez. Ez zindu gehiago. Ez hitzik esan, Mirri. Ixo, ire lagun kakanarroa ez du gaur bat. Oso tortura garratza izan da. Berak bazekik zer esaten dike. Kakanarro, Bai. nola jartzen duk martxa tortolika? Mirri, geldik mihin hori meserez. Oso kontu erraza da. Egin behar zaizkio lehen da bizi, atzekaldian lastana goxo eskuinarekin. Lastan goxoak eta kutxunak. Eta gero, elizearen erdian, bi musu eman behar zaizkio. Zer? Eta gero, zera, gasolina botatzen dan leku hortan, jarri behar da ere, txikle bat. Horrela, bai, horrela jartzen da martxan. Eta horrela eginda, larun batetan putzak botatzen ditu, eta igandetan puzkerrak. Zeiratze dago. Kakanarroa bai. Atxuko ditu gideak. Favorez, gideak, Ez zala ni erroke kapitainan hau. Eta nire aurrean ez egin berriz hau. Eta potolo, esango aldiguk nola jartzen den martxan tortolika. Eta potolo, esango aldiguk nola jartzen den martxan tortolika. Ez? Ongi. Putre, ekartzak bigarren tortura gailua. Gizara joa. Begira. Karibeko abestruzen lumeen hautsa. Ikusi nahi alduk zer gertatzen den hau usaindu ezkero. Sultan, usain ezak. Nik ez. Usaintzeko esan diat.
Eta? Esango aldi... Bai. Putre! Nola jartzen duk tortolika martxa? Mosea? Putre. Ekartzak janari pixka bat. Gero kontatuko diguk nola jartzen dek tortolika martxa. Nahiko duk. Eta? Nola jartzen duk tortolika martxa. Zer esaten duk? Kontatu behar aldigu nola jartzen dukan tortolika martxan. Zer esaten duk? Kontatu dugu nola jartzen den tortolika martxan. Ziri ederra sartu dizue gure txiribitonek. Hitz egiten ari zaizue, baina bere eran. Ez duzu ikusten mutua dela. Ederra izue, adarra jodizue. Mutua da, bai. Oso erki txiribito. Neri inork etziak hilerik horrela hartzen. Ni Roke kapitaina nau. Munduan zehar ezaguna. Zer egingo diet? Oso ondo indiek, txiribiton, oso ondo indiek. Uretara! Uretara irura! Utzutara! Iruroia handitzatela! Txiki txiki eginda! Uretara irura! Venga! Jauna, Uretara esan du! Tiburoia daude! gainera oso hotza dago, jauna. Nien noa! Nien noa uretara! Oiek ere bai. Ez, jauna, ara ni gainera katarroak inabile. Uretara esan du! Medikuak esan dit. Zaidalako Uretara, putre! mirri. Neri ez ezen esan, neri! Agur mirri, urren arte. Agon, txirri! Agur mirri. Ea, kakanarro! Ni, egin noa uretara! Iezoa! Egin noa uretara! I... Egin noa uretara! Egin tiburoia daude! Uretara! Ai, kontuz! Manoa? Manoa? Manoa uretara! Pazientzi pixka bat! Putre! Sultan! Paregabeak zarate! Etorri ona! Tiburoia jango dituzte. Hene, oraingoan bai gure pailazo maiteak galdu ditugula. Itxasoan itxoko dira, edo bestela tiburoiek afaltzeko jango dituzte. Datorren saioan txirrita mirrita txiribiton telebistaz ikusiko ote ditugu?